Gabon, traktoradak Euskal Herrian daude. Eta politikan berriz, gora inauteriak. Txampon baten truke, haze garaiak ze polit. Bai, oroimen historikoa. Eskerrak Euskal Triki erradikalari. Eskerrak emakume guztioi. Baina, gaur saioan gauza askoz gehiago dakartzagu, Ekina beraz zuek, etorri, astera goaz, kolpez kolpe. Baserri mailan laguntzak gaizki, labur eta berandu iristen dira, dena hauteskundeen aurretik. Arabako herri osan, abeltzaintzan, nekazaritzan, hain beharrezkoak diren laguntzak mobilizazio bezperan heltzen dira beti. Zer demontre gertatzen ari da traktoradekin, batzuk ultraeskuina Espainialdean, gero Euskal Herrian, Europan ere zer gertatzen oteetan, Arkaitz Antizar, Gabon. Gabon. Zer gertatzen da, argi pixka bat jartzen diguzun? Bueno, argi pixka bat jartzea gai hontan zaie da, baina, gako batzuk edo emateko, esan beharra dago, estatu mailan ez, nola dago egiturauta landa eremua, ez? Edo lantzaia nola daude antolatuta, 163 inguru, jabe handien edo latifundisten edo funtsputreen esku daude. Beraz, lehenengo gauza esan behar dana da, lurra gaizki antolauta dagoela edo gaizki banauta. Hau da, benetan lurra lantzen dutenek ez daukate lurraren jabetasun hori. Eta bestetik, lurretik ateratzen diren elikagai horiek zeintzuk ateratzen dituzte etekinek produktu horietatik, ez? Gehienetan kate distribuzioa handiek. Danok dakigun, hemen ez dute publizidadea ingo, baina dene dakigun... Baina Euskal Herrian ikusi ditugu, zuk esan bezala, traktore horiek zentru komertzial edo kate handi horien aurrean jarri direla, estatuko beste leku batzuetan egin ez dutena, Katalunian eta gian bai, baina beste leku batzuetan egin ez dutena, eta ondorio zorrere isla, ezta? Zer da bakoitzak eskatzen duena. Kolektibo oso heterogeneoa da hemen, eta egia da, azken urte hauetan transportistekin edo garraiolariekin bai ikusi genuen bezala, ez? Kolektibo hain heterogeneoa izan da, lekua dago edo lekua uzten da, gainontzeko aldarrikapen edo, alarde guzti hau ikusteko, baina ustet, fokoa, adibidez, Araban gertatu zen bezala, nekazari hauek ondo jarri zutela, edo, behintzat guretzako egokia zala, area jun, distribuzio katearen atera jun, ze haiek dira benetan, haiek, eta egia da, Europar Batasuneko politikak aldau beharko ziala, eta, lurra beste modu batera antolatu behar zala, baina area jotzea, distribuzio kate handi hontako atera jotzea, guretzako, egokia da, eta azkenen beraien egoeraren erantzuleetako edo erantzule nagusietako bat distribuzio kate hori da. Prezioak handitzen dituena, eta azkenean beraiek saltzen dituzte, edo saldu
behar dutelako, edo azkenen derrigortuta... sentimotan sartu kiloa eta 2 euro terdita Baina eske derrigortuta ikusten dira hori egitera, zeren bestela, zuk ez baldin badiatzuz saltzen, beste batek salduko hitz, kuota merkatukotako, 150 inguru dauket, eta nik erabakitzen ditut, prezioak nola jarri, nola finkatu, eta orduan hor interbentzio politikoa bai egon beharko luke. Horritzen barko genuko zuk esan duzu bezala, ez da? Zer dan bat baserritarrentzat justoa eta zeintzu diran berein bizi baldintzak eta besteak latifundistak ere sartu direla honetan presio eginez. Ondorioz, hor desberdintasuna kaso nagusiena eta ultraeskuina ere hau erabiltzen ari dela besteak beste Madrilgo gobernuari zartakoa emateko, baino nahiko agerian geratzen ari dana, zer ari diran egiten. Arkaitz, lehen hasi baino lehen galdetu diot, noizikan komisionesen pasioz bizi duela, ez da? Pasioz bizi duzu? Kristoren pasioa. Ez 2016-tik nabil sindikatu lanen, eta, hasieran nire, etxe ondoko eskualdeko egoitzan hasi nintzen, praktiketan, lan batzuk eukita eta, karrera bukau nunen, voluntario gisa ez, eta pixkate ikasteko, ni zuzenbide ikasi nun, eta area juten nintzen, bertako abokatukin, ikasten juteko, eta momentu baten aukera eman ziaten bertan lanen hasteko, hango eskualdeko egoitzan, Zumarrako egoitzan, eta han hasi nintzen, aholkularitza lanen, estentsio sindikala egiten, enpresak bisitatzen, lan sindikala egiten, langilei informazioa eramaten, hauteskunde sindikala egiten, egiten den guztia, azkenen, pixkate, azkenen, intendan baseko edo oinarrizko lan hori ez ezaguna da askotan, eta, hori izan da nire sindikatun. Azkenen gero feedback positiboa dauke, gauzak lortzen dianen, edo langile bati, dauken arazoa konpontzen saiatzen zeanen, eta hori gainea ondo ateratzen denean, eta, pertsona horrek bere lan baldintzako zuta ikusten duenean, edo dana dalakoa, horrek bai zuri, nahi behintzat pertsonalki, onura bada, eta, Norbaiti laguntzearen sentsazio hori, ez da? Bai. Arkaitz, beste kontu bat, euskararen inguruan, gainera hemen kate euskalduna eta euskarazkoa dugu, behin baino gehiotan esan duzu zuek komisionesetik ez dela justoa egotzi zaizuela askotan euskararen kontra egiten duzuela, izan ere badituzue auzitegian elegite batzuk jarriak gehien bat administrazioaren inguruan, baina pixkat hori azaltzeko ere. Bai, eta hori argi mantenduko, komisiones obreras ez daukegu euskararen aldeko postura, jazartzaile bat, edo ez gaude euskararen kontra, ez da gutxiago ere. Uste dugu, jarri ditugun elegiteak, ez dira elegite, euskararen, esan nahi, errekurtso jarri diran, administrazioan jarri diran errekurtso guztiak, ez ditu komisiones obrerasek jarri, hori argi usteko. Batzuk, pertsona, titulo pertsonalean jarritakoak, edo norberaren kasuan jarritakoak, edo gu egia da, aipatzearren, kasu bat aipatzearren, Barakaldoko udaleko, azpikontrata baterako esleitzen ziren plaza batzuk, plazan batzun portzentaiak legearen kontra zijoaztelako, eta gure sail sindikalak horrela ikusi zuelako jarri genuen elegitea, baina eske perfil linguistikoen, Eusko Jaurlaritzak onartutako perfil linguistikoen legeen aurkako neurri bat edo perfilazio portzentai bat izan zen, eta auzitegiak arrazoia eman zigun, eta ez dakit horrek danaz saku berean sartzeakin, eta ez dakit euskararen kontrako jarrera daukagula esatearekin, ez dut uste bat datorrenik. Euskara garbia, Legazpikoa gainera, lehen esan dugu, Zumarragakoan lan egiten zulako eta esan du barkatu. Mesedez. Legazpikoa, mesedez. Orain ikusten duzu, egungo sisteman nola bizi garen, egungo gizartean, orain badatoz hauteskundeak, badatoz hainbat ikamika.
Badator saltza. Badator saltza eta badator ikeragarria. Etorri edo ez, ikusten dugu egoera gero eta eskaxago, ikusten dugu hainbat sektoretan, lan sektorean, osasun arloan, hezkuntzan, hezkuntzarekin ere ikamikak. Gure ongizate sistema nola dago? Ongi aldago, ze ikusten dugu batzuk agian mezua ongizate sistema baten bizegera, eta klase ertaina gera, eta ondo gaude, esaten duzu, datuek ez dute realitate hori ematen. Hori da, datuek ez dute realitate hori islatzen, hala ere esango nuke ongizate sistema kolokan jartzea ere ez dala egokia. Egia da, arazo edo zulo batzuk dauzkela ongizate sistema, eta hortan aritu behar garela. Alde batetik, sindikatuaren betekizunak edo bete beharrak zeintzuk diren, lan baldintza egokien alde borrokatu, horretarako negoziazio kolektiboa daukegu, 2022 eta 2023 urteak oso onak izan dira eta fruitu asko eman ditu hitzarmen kolektibo sektorialen bitartez edo hauen sinaduraren bitartez. Aurrek urtean 28 hitzarmen kolektibo sinauzian Euskal Autonomia Erkidego mailan. Komisiones Obrerasek 21 sinauzitun, 28 horietatik. Eta, askotan, ia gehienetan, erosalmena bermauzan, eskubidea kontsoli dauzian, beste berri batzuk sortu zian, eta, hori da azkenean, ongizate sistema bermatzea edo behintzat zaintzea, ez? Hori lan esparruan. Bestelako esparrutan egia da, Osakidetza azkeneko 10-15 urtetan pertsonal galera izan duela, zerbitzu asko Osakidetza barnekoak pribatizatu egin direla, kalitatea nabarmenki jeitsi dela, Osakidetzako profesionalei emandako tratua ez dala egokia izan, ze danok pandemia garaitan ikusi genuen, ze presioa zeuketen, behaien gainen, behaien sorbaldetan, eta hori pasau da, eta aztu ditugu, behaien lan baldintzak, nola dauden, psikologikoki ze jasan duten, eta, fiskalitateari dagokionez, zulo desberdinak ez, aipatzarren. Fiskalitateari dagokionez... Zulo gehiago kontatzen hasten bazera, gure buruaz beste egingo dugu. Ez, beti positibotasunez eta borrokari... Hori borroka ereduarekin beti, eutxiz, ze egia da, sistema kolokan baino gainberan datorrela akaso, baina zuloei ekin egingo diogu, ez da ekin, Eta pasioz, ekingo diogu gainera, ezakita aste santuko pasioa izango ote den edo pasionariarena, tira. Bihurritzen ari naiz elkarrizketa honekin, eta gainera lehenengo galdera benetan garrantzitsua. Zueren bezalaxe Bilboko Anestesiaren kontzertuko sarrerari gabe geratu zara, Arkaitz? Bai. Bagara bi eta beste hainbat ere izango dira, tira, aktualitate bizia. Galdera zorrotzak, gaiztakeria gutxikoak, edo nola ere, Euskal Sindikal gintzaz. Euskararen auzian, aipatu duzunaren aritik, galdera bihurri bat egingo dizut, beraz, legeak aldatu ezkero, Euskarari bestelako toki edo lehentasun bat eman ezkero, Komisiones Obrerasek lege hori errespetatuko luke edo lege hori bera ere errekurrituko luke? Hori da, galdera. Galdera argia eta erantzun argiagoa emango dizut. Gainera, behin baino gehiotan eta publikoa dauzkegu dokumentu desberdinak, bat eraiki izenekoa, eta bertan dokumentu hortan aipatzen ditugu. Zeintzuk izan beharko ziren guretzako, lan mundua euskalduntzeko eman beharreko pausoak, bai legealdetik, baita administrazioek eman beharrekoak, eta baita enpresa pribatuak eman beharrekoak. Zeren lan mundua euskaldundu behar edo nahi baldin badegu, bai administrazio publikoa egia da, euskaldunizazio prozesuak aurrera eraman dituela, liberalizazio bidez, orduak eman ez euskera ikasteko, onura batzuen bitartez. Baina hori ez da enpresa pribatuetan ematen. Eta orduan, somatzen duguna da, bi erritmo edo desberdin daudela, eta azkenean, helburua baldin bada lan mundua edo langileak euskalduntzea, agian, egia da,
gaur egungo legea motz geratzen dela, ez? Edo helburu horietara iristeko motz geratzen dela. Bueno, eseri gaitezen eta eztabaidatu dezagun beste lege bat, bai, arazori gabe. Nafarroan ere, esan nahi dut, Comisiones Obreras ez da euskara foboa. Nafarroan ere ez. A ber, guk, hau da, antolakuntza sistema desberdina, eta nik erantzun dezaket Euskadiko Comisiones Obrerasen, edo Comisiones Obreras bezalako bozeramaile bezala. Konsideratzet Nafarroan ez dare euskerafoboak ez direla, baina Nafarroan zer nolako legeak eramain nahi dituzten aurrera, Comisiones Obreras Nafarroako kidei galdetu beharko diezu. Ederki, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari buruz galdetuz. Erronka nagusiak labur esan da, akaso aktualitatea jarraitzen dugunok badugu pista ez da, sindikatu ezberdinen lan lerroak, baina ezer gutxi dakienari begira, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zein da Comisiones Obrerasen jarduna? Zuen ez dakite titularra edo markaren erakusgarria? Markaren erakusgarria litzateke mobilizazioa eta negoziazioa uztartzen duen lan sindikala. Hori zer esan nahi do? Gure helburua dala langile klasearen lan baldintzak eta horren ondorioz bizi baldintzak hobetzea, eta horretarako zer egiten dugu? Estentxo sindikala burutzen dugu, hau da, enpresetara zuzenean bideratzen ditugu gure errekurtsoak, edo, gure sindikatuko sindikalistak enpresetara joan, langileek antolatu daitezen, eta, behaien lan baldintzak hobetu ditzaten. Non sentitzen zarete indartsu? Ze sektore esan dezakezue badela nolabait erronka ezberdinak gauzatzeko toki eroso bat, ze pixka bat sindikatu ezberdinak baduzu ez, nolabait esateko zuen konfor espazioa. Non kokatzen dugu Comisiones? Klase sindikatu bat izan da, sektore guztietan egiten dugu lan sindikala. Horrek ez du esan nahi, kafea denontzat, formula baliagarria dela kasu guztietan, ez da gutxiago ere. Baino, nun sentitzen gera erosoago, igual, metalgintzan adibidez, kultura sindikal, ez bakarrik Comisiones Obrerasekoa, kultura sindikal orokorrean handiagoa dago, antolakuntza ereduak desberdina daude, baino adibidez, azken 10-15 urtetan ikusi dugu, sektore feminizatuetan ebai lan sindikal asko dagoela egiteko, ez dakit, garbikuntzan, erresidentzietan, etxez-etxeko laguntzan. Eta hor afiliazioan nabaritu duzue, goraka egiten ari zaretela. Batez ere, emakume eta gazteen afiliazioa azkenenko urteetan, ez dut esango ikaragarri, ojala, baina azten ari da, hortikan azten ari da. Bai. Eguneko estatuko datuak, eta Euskal Autonomia Erkidegoak antzekok dira, momentu hontan, ia 50 egongo ginateke afiliazioan emakume eta gizonezkoen egongoa, igual 47, 53 gizonezkoen alde, baina hortxe. Eta batez ere afiliazio berrien kopurua, asko handiagoa da emakumeen arten, gizonezkoen arten baino, bai. Zentzu horretan eredu ezberdinak mahai gainean badira, Euskal Sindikalgintzan, besteak beste resistentzia gutxaren kontzeptua ere, egunotan izpide izan da, besteak beste elaren eredua, bada, horre emaitza honak eman dizkiela, nola ikusten duzu? Eredu ezberdinetatik, iruditzen zaizu, eredu bat interesgarri izan daitekela hori, resistentzia kutxen bidez lortutako lorpenena, edota bestelako antolaketa bat izan beharko luke sindikatuei dagokiena? Guk bestelako antolaketa metodo batzuk dauzkagu. Noski ez dugu greba bezalako tresna beharrezkoa dala argi daukagu, baino ez greba helburua izan behar dela. Helburua izan behar da langileen lan baldintzak hobetzea. Horretarako greba erabili behar da? Langile bakoitzak edo langile sektore bakoitzak esango digu, ze agian sektore batzuetan errazagoa izango da greba ahalbidetzea eta hori zuzentzea, eta beste batzuetan zailagoa, baina mobilizazio formula asko daude.
Zentzu horretan, iruditzen zaizue, elak baliatzen duela, greba helburu bezala? Bai, argi eta garbi. Eta, akaso, harremantzerako orduan, zeinekin harremantzen zarete errazago? Elarekin edo labekin? Ze bi eredu ezberdin dira. Nun da gertutasun gehiago norekin duzu zentzu horretan? Biekin, azkenean alderdi politikoekin gertatzen zaigun bezala eta lehen naroakin hitz egiten nun hortaz. Alderdi politikoekin bai, goera edo elkarrizketa normalizatua daukagu. Sindikatuekin bai, normala dan bezala, zure estrategia sindikala edo zure helburu sindikalak gehiago zure parekatzen badira zurera, erraxagoa izango da bilerak edukitzea, negoziazioa batera jutea edo batasun sindikal hori lortzea. Uste erantzun detela, ez? Bale, orduan. Zera hau eta gero, beraz, zerbait garbiago ateratzearen ikusi eta traktoradan agerian geratu da. Eskerrak utxunea uzten duen momentuan, eskuinak segituan harrapatzen du, eta baita langileen borroka bera ere. Ikusten duzu, Euskal Sindikatuen artean alako ez dakit, aliantza sendoago edo iraunkorrago horik, etor daitezken garai zailen aurrean, ez da txantxetarako kontua, traktora dau, Madrilgo gobernuaren aurka baliatzen ari da eskuin mutura argi eta garbi, ez dut Euskal Herrian, baina badu kutsu handi bat zentzu horretan. Garai bereziak datozela aintzat hartuta, aurrekus dezakegu sindikatuen artean, ez dakit, gertutasun bat, garai hori aurre egiteko? Bai. Bloke esan dezagun antifasista hori izango da, sindikatuen artean? Badago, eta gainera aurreko urteetan, esan bezala 2023 eta 2022 urteak urte oso oparoak izan dira, negoziazio kolektiboari begiratuz gero, erreparatuz gero, horrek zer dakar atzetik? Lan ordu asko, bilera asko gainontzeko sindikatuekin, eta ikusten baditugu hitzarmen sektorialetan aurrera eraman diren mobilizazioak edo greba egunak eta askota gehienak gainontzeko sindikatuekin batera jungea. Ordun, halako arazoak esatezun bezala eta gainera guk Be mailan edo nola ere harremanak pentsatzen dut errazagoak direla, ez? Baina egia da, zuzendaritzen arteko harremanak gero zailtzen direla. Ela eta alaben artean badirudiz dagoela harremana hondirik. Hor ikusten duzu, zuek ere, joko bat jokatu dezakezuela? Bueno, bai, esan dizuten bezala, gure elkarrizketarako tarteak eta proposamenak elkartrukatzeko beti prest, eta erakutsi dugu, gainea, hitzarmen kolektibo sektorialeko borroka desberdinetan, batasun sindikal horrek langileen alde egiten duela. Bakoitza bere interesak begiratzen baldin baditu, usteet gakoa hor dagoela, eta momentua zuk esan dezun bezala, ez dagoela txantxetarako, eta libre uzten dugun espazio guztie, igual Euskal Herrian ez, momentuz, baino beste esparru batzuetan, eskuinak edo fasismoa zuzenean hartzen do mezu hori eta oso ondo daki zabaltzen eta edatzen virus hori. Erki, denbora agortu zait, azken galdera bikoitza egingo dizut. Pena zaude, ezta? Azken galdera bikoitza. Adegiko elkarrizketa entzun dugu esate baterako aste honetan, eta titularra hauxe zen, gizarte garapen batean beharrezkoa dela sektore pribatu ere lehiakorra izatea, ez soilik sektore publikoa, tira, hori pixka bat esan dezagun, patronal ez eskuindar batetik datorren ez, adierazpena, edonola ere, hauteskunde atarian Osakidetzaren auzia, etxebizitzarena, tira, Mare Magnum honetan, nola ikusten dituzu hurrengo urratsak, edo zein izan beharko litzateke pixka bat norabidea? Adegiren deklarazioei erantzunez, printzipioz, enpresa lehiakorrak egon behar dira gizarte aurrerakoi batean. Hola esan da, ez? Ez gaude kontra. Gauza da, nundik dator lehiakortasun hau. Soldaten galeretatik edo langileen lan baldintzak okertzetik baldin badatozte, aurrean eukiko egute.
Baino bestela, lehiakortasuna oso hitz potoloa da eta ondo zuritu beharrekoa eta ondo ikusi beharrekoa nundik jasotzen dugun edo nundik biltzen dugun lehiakortasun hori. Eta egia da, auzi guzti horiek aurrera ateratzeko, fase berri baten sartzen geha guain, hauteskunde politikoak eta gero, eta ikusiko dugu, guk esan dizuten bezala, alderdi guztiekin bildu geha, gure proposamenak helarazi dizkiegu, eta, bakoitza hartu ditun edo ez, bakoitzan etxen jakin barko dute, baino... Eta puntu suspensibo batzuk. To be continued. Hori da, to be continued. To be continued, nekin continue, ingozu, Punto suspensibo. Gustatzen zait, elkarrizketatu guztik egiten duten giro hori Robocop aldera, alde batetik bestera. Esan ez, orain zuri tokatzen zaizu tortura? Bai, orain guri tokatzegu. Hitz egiten egon gara, ze aldaketa egon daitezken hauteskundei begira. Hauteskundeak denei galdetzen diogu, zuri ere galdetuko dizut. Ez dakit zergatikan susmo daukat, ez digazula ezer ez esango, noiz izango dira hauteskundeak? Esango dizut. Gezurra. Bai, uda baino lehen izango dira. Uda baino lehen. Bai itzasmatu, Europakoak baino lehen. Bai. Zer ondo, hori bai da benetako primizia. Eta gero beste erantzun bate bai da, lehendakariak nahi duenean. Lehendakari, hori beste gauza bat, aztertzeko beste gauza bat izan daiteke. Urkullu lehendakariak noiz nahiko ditu, Galdera... baino, guri ez da, zaigu hori, ez gara horren erantzule, esan nahi dut. Noiz dira hauteskundeak? Titular informatibo bat emateko edo, baliagarria da, edo, planak iteko, asteburu hortako, ez? Jakiteko, bozkatzea junbar gehala, igande hortan. Guretzako garrantzitsuana da, egun hortan parte hartzea sustatzea, eta ekiri esan dioten moduan, guk ere barnean, sindikatuaren barnean, gure afiliazioaren bitartez, gure ordezkaritzaren bitartez, Komisiones Obreraseko proiektuan parte diren pertsona guztiei, mezua helaraziko diegu, bozkatzera juteko, eta gure proposamenak gehien biltzen dituen alderdi horiei, bozka emateko, ez? Aurrekoan, uztailaren 23an, kanpaina bat abiatu genuen estatu mailan horren arira, ez? Inongo alderdiei, autonomia politikoa esaten den bezala, ez? Guztiz mantenduz, baino, mobilizatzeko dei bat zabaldu genuen. Eta hemen Euskal Autonomia Erkidego mailan, berdina ingo dugu. Estatuan esan duzula, Madridi begira, zure ustez, Sánchezi, zer gustatuko litzaioke gehiago hemen nork irabaztea? Zein komeni gehiago, akaso? Zein komeni gehiago, ez dakit, bi inkesta guztiek ematen dituzten, ez? Bi irabazleek, izan daitezken, ez? Bi irabazleek, bai AJ edo bai EH Bildu, biek ala biek, Madrilen PSOE-rekin adostasunera iritsi dira, investidurarako, lege batzuetarako, eta, ez dakit Sánchezen buruan zer egongo batean. Aurreko legealdi batzutan egia da EAJ, lehentasunezko sozio bezala edo, ez? Ikusten zala. Baina guain EH Bildu sartu da, estrategia politiko hortan, utilitarismoa aurrera eramanez, eta, ze pentsauko on Pedrok. Ze pentsatuko duen Pedrok, hola, etxian. Arkaitz, plazerra mila esker, batek esantzen bezala ez zaitut agurtuko esaten, Arkaitz CCOO, ez dut horrela bukatuko, baina plazerra gurean izatea, eta jarraitu lanean, ze frenteak lehenu esan dituzun bezala, zulo asko dare, bai. Zulo asko, baina betetzen joan berra eta borrokan jarraitzea, mila esker, Arkaitz. Mila esker zuei. 21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, deitu basue, emana.
aurrera, Imanol. Beti aurrera. Baserri mailan laguntzak gaizki, labur eta berandu iristen dira, dena hauteskundeen aurretik. Arabako herri osan, abeltzaintzan, nekazaritzan, hain beharrezkoak diren laguntzak mobilizazio bezperan heltzen dira beti. Sektore batu eta borrokalari baten beldur alzarete. Gabon, traktora da lehen sektorea errepidera atera da, txibiteren aite etxe atarira, eta Urkulluren gana ere, Leixter, ez da ekinen? Bai, alaxe da, eta sektorea batuko ote da, garbi dagoena da, egunotan errepidera atera direla, lehen sektoreko langileak. Akaso horrela izendatu behar ditugulako, eta ez latifundistak Euskal Herriari dagokionean bintzat, hein handi batean. Espainiako hedadura handiko zentruen aurrean esate baterako, Iruñean errepideak eten da, txibiteren atarira, eta guzti honetan argi, ze eskuin muturra ate joka dugu. Hacerse la foto no. Hacerse la foto no. Hacerse la foto no. Miren, Legorburu, Martxelo Tamendi, Gabon. Zenbat zer ari gara ikusten aste honetan, bai Espainian, baita hemen ere Euskal Herriko lurretan traktoradak, iritzi desberdinak, mobilizazio desberdinak, akaso helburu desberdinak ere kasu batzuetan, miren? Azkenean, eguneroko oso ezberdina duten sektore bat, oso ezberdina delako Gipuzkoan baratza egiten duen baserritar bat, edo, hori ez, eremu zabaletan landatzen duen beste baserritar bat traktore handiak dituen eta oso ezberdinak dira, baina badute zerbait amankomunean eta da itotzen ari dirala lehenengo sektore hori. Pandemian esaten genuen ezinbesteko sektoreen artean zegoela, baina beti bazterrean eta ahazturan geratzen dena, ez? Orduan, bakoitzak bere behar propioetatik abiatuta, elkarrekin protesta egiteko aina arrazoi bildu duen sektore bat, eta ikusteko dago, ez? Laguntzak, agindu dituzten laguntza horiek, lortuko duten nolapait mobilizazio hori lasaitzea edo jarraituko duten egoera larria delako. Baserritar batek jasotzen duena bere lanagatik eta gero erosleak ordaintzen duguna hor zerbait galtzen da, hor badago bidean zerbait argitu beharra dagoena. Kritika beste ere Martxelo hortan egon da, ez da, hemen ikusi ditugu Euskal Herrian, hainbat zentru, merkatal zentru edo enpresa handien aurrean jarri dira. Espainiako beste kasu batzutan beste bide bat mantendu dute, agian politikoagoa edo Madrilgo gobernuaren aurkakoa, horko ondorioak? Bueno, da sektore bat, Mirenek esan du bezala, galbidean dauna ez, eta herri batek ezin du iraun sektore hori gabe. Oso sektori bukolikoa da, gu bezalako kalekumentzako oso bukolikoa da, baserriak eta berdea, eta ez, baina oso bizitza gorra da. Alegin irabazi bikote hortan oso desorekatuta dagoena. Osa, zuik dauka, iten duten aleginantzako guk askotan ikusten ditugu igande atxaldetan baserritarrak baratzen. Belar garaian edo udaran ikusten ditugu. Zordundaz, herri moduan, pesatu horko nuke, sektori hori miren izan duzela, behar bezalako garrantzia, merezi bezalako garrantzia behar sektore horrein, interes berdina daude, guk ez dauzkau latifundista handiak, ez behintate Euskal Herria berdea deitzen den hortan, Euskal Herria horizkan badude landetxe handiagoak, eta badira gainera mehatxu garri diren proiektu batzuk, ez dakiziman 1000 txerri azteko asma daukate ez, palin bada Nafarrotik gertu dagoen Soriako herri baten, beraz interes berdina daude, baina bada interes moku bat ez. Eta netzako pozgarria da ikustea mobilizazio hauetan, lehendizia zitzenak iparralden da horren egolden hasi direnak pena da deialdi hauek Euskal Herrioz batekoak ez izatea, iparraldekoak izan dira Frantzian deialdi entzalako eta egualdekoak izan dira Espainiako ikusi dute Frantzia moitzen zena eta Espainiako egin dute deialdia eta horren egualdeko bat indute horrekin. Bueno,
iritsiko daguna deialdiak ikuspegi nazional batetik egiten diena, baina ezinbesteko guk herri baten egitura, herri baten eskema antolatzen dugune, sektori hori oso modu serioan hartu behar dugu. Aztu egiten zego, guk denak garela, gutako gehienen birratxon, birramonak basarretarra zela. Denok gatotzak inuko basarretik edo, gutako asko bintzat horrela bai. Eta gero badao beste puntu bat, ez da erreleborik, ez da ordezkorik. Eta badao beste puntu bat, medikuek esaten digute jantarritu barazkiak, eta laizter ez dugu ikuiko nork aldatu barazki horiek. Ez? Ezatzen dute, egin behar dura prestatutako janari gutxiago, hauetan irakurri dut, Balde Broneko onkologia buruari, prestatutako jan gutxiago jan behar da, eta itzuli behar dugu sukaldera, eta sukalden denbora gehiago pasa, 0 kilometro. Orduan, esate dute medikuek. Barazki gehiago jan behar da. Eta zentuet ekologistek, biak arrazoiarekin. Eta gaina izan bortez 0 kilometroko. Bueno, pardon, 0 kilometroko kemengo baserretarrekin beharko dituz, Espaneko baserretarrek ez du barazkeri jango, edo jatekoten jango ditugu, mega enpresa batek atzo esaten ziaten, hasi diela ja merkatalgune handiak eukitzeko bere horriketa propioa, eta gaina merkea lursailak erosten, eta ekoizpenak erosten eta lantzen, Mauritanian eta Marokon. Bado Nafarroan enpresa bat dauzkara, 200 kamioi. 200 kamioi. Eta bere lehena da, hartzea Mauritanian barazkiak, eta gero eraman Norvegiara, Danimarkara, hotz lerroari eutxita. Torkizun ere bali badugu, gure baratzak hemen euki barren 0 kilometrota, eukitzea 3.000 kilometrota, esaten dutena batzuk barazki garbiak jan behar dira, eta beste gaina 0 kilometroko oso konbilaketa eta oso ustaldura politia dena. Baina hori herri ikuspegi batetik lantu beharko dugu. Eta orduan, kendu beharko digu kaletarrontzako nekazaritza dokan ikuspegi bukoliko poetiko hori, eta benetan kontutan hartu. Ze oso esparru gutxitan gertatzen da, bitenek aipatu du, ekoizleak jasotzen duna, eta gero salmenta puntuan daunaren tarte hori. Ikeragarria. Eta katebegi horretan nekazaritzan aulenak dira nekazaritzan. Beste sektore batzutan ez, autogintzan, autoekoizleak ez dira katebegi horretan aulenak. Barkatu, atzo Tolosan. Inauteriak... Ez enbidirik eman. Martxelo, ulertu. Beste jardun batzutan, katebegi aulena ez da xerakoa. Izaten askotan indartsuna ez. Eta onartu beharko dugu, herri honetan denak ezin garela izan ikerlariak eta... Imposiblea, ezin da. Eta informatikoak eta telebistako aurkezleak. Imposiblea da, hoi gutxi batzuk daukagu suerte hori, zer egingo zaio. Miren, ikusi dugu, egun hauetan, aste honetan ikusi dugu, hainbat hiritan, beste bakaztizen ere traktoren pasadan, jendea txalotzen, traktorei jendea txalotzen, eta hori informazio eta kontrainformazio asko ari garela jasotzen hainbat iturrietatik, ez da? Baina, bueno, jendeak orokorrian ezakiten bengo hartu duen, agian ondo dio bezala Martxelok sektore bukolizatu hortatik atea, eta mai gainean jartzea sektore oso garrantzitsua dela gure biziraupenerako. Egia da, Ortuzarrek esan zuen, herri honetan manifestazio gehiegi dagoela eta kaleetatik aterein barko genuken, eta haue gaina usartzen dira errepideak iztea. Horrek normalean autogidariak bere honetik atera egiten ditu eta haserrea sortzen du. Baina ez dakit, behar bada, bai barneratu dugulako hauek ezpadigute egiten, ez dugu jatekorik izango, igual xamurrago jokatzen dugu hauekin, feministekin, baino edo irakasleekin, baino ez, azkenean guztiak dira, bere bizimodua duin batean eraman nahi duten pertsonak zerbait aldarrikatzen, eta normalean aldarrikatzen duten hori justoa izaten da. Baina egia da, baserritarrei txaloka ikusten zaiela, eta aldiz, ikusiko bagenitu metaleko sektorekoa protestan edo horrela, esango genuke, horiek privilegiatu gutxak dira, eta igual ez zen erantzun berdina izango, ikusiko nuke. Pozgarria da ikustea, esatako gazteak daudela mobilizazioetan, nekazaritza edo lur landa eremu horiek izan dira normalen politikoki konservadoreak, mundu guztian dira konservadoreak, hiria da liberala eta provintzia karlista da, gure eskema historikotan. Eta, orain nekazarien bigarren belaunaldi hau aldatu indera bat. Horiek dira, baserritarra dira, nekazaria dira, baina ez egin dola zan, hiritartuta ere badaude bere jarretan. Hautatu egin dute nekazari izatea.
orain arte ezagutu dugun baserritarra zen baserrikoa zelako, eta hori zelako, etxean ezagututakoa, eta hori egiten zekien, eta hori egiten zuen. Eta zien konservadore gainera. Baita, zatik, beti hola egin da. Euskal Herriko mapa politikoa, Euskal Herria berdea, ez da konservadorea. Euskal Herria berdeak dauka ezkerreko etxe bilduren botoa da. Garbi ditzen da, etxe bilduren botoa da. Etxe bilduri boto batio nekazari giltzire izango konservadorek. Espainian, eta historikoki gure herrian ere bai, gure Euskal Herritik estatu botoetara bizitzea joan zirenak, berak alderdi republikano ematen zioten botoa, zioten haien seme alabak hasi dira ematen demokratei. Boixiko alkatea demokrata zen. Baina haien birratxonak, atxonamonak, konservadore ziren. Eta hemen dago generazio aldaketa bat, eta generazio hau politikoki kontzientziatuta dago. Ez da bakarrik nekazariak girela. Dira baita ere herri hontako nekazariak, eta zurraski badukate proiektu bat herri honentzat. Eta kalko bada, egongo dira beste nun baitean latifundistak. Arabako egualden da, Nafarroko egualden eoliteke hori gehiago. Baina nabarmena da Euskal Herri berdea, ez da gaur egun politikoki bentsat, ez da boto aldetik, ez da konservadorea. Eta niretzako batez ere da gazteen artean autu bat dela. Gaur egun gazte batek erabakitzen duenean baserritik bizi nahi dut, iraultzailea da. Iraultzailea izango da, baina gogorra ez da jarrera komodoa, horregatik esaten dut iraultzailea da, bada oso modu konstientean, esaten du, badakit gehiago irabaziko nukela farmazia batean, fakultate batean edo ez dakit non, baina nire autoa da baserritik bizitzea. Eta pertsona hori ez da inoiz konservadorea izango. Nik kuadrilan badaukat bat, Imanol baserritarra gazte askoa, nerekintakoa, baserritarra xustu ekologiakoak egiten dituna, eta haze sufrimenduak pairatzen dituen gizajoak. Haze sufrimenduak, baina indarra bai, bera eta bea bezalako hainbat baserritar bezala. Esan dakoa, traktoreak on fire eta hitzein dugu ere elikadura buru jabetzaz. Hene bada, Mauritaniaraino joan ere joan gara. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, teipio basue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Zena ez du esatea, paso honetan hauteskundeak izaterako aspertuta egongo gara. Astero gabiltzan noiz izangote, apirilaren 21, seguro, ez, baina igual, ez. Baina ia berandutzen ari da, zita oraindik, guk hortxe gure apostua apirilaren 21, baina bate dake, Prada, les, otxandian, no, handu, eza, jarraitzen dugu pitofestarekin ez da ekin. Eta hortik ies egiteko goazen Irlanda aldera, ze aldaketa garaia omen dator, Michelle O'Neillek berak iragarri du hori, bere karguari zin egin dion unean. Today opens the door to a future, a shared future. I am honoured to stand here as First Minister. We mark a moment of equality and a moment of progress, a new opportunity to work and to grow together. Eta aste honetan analisi tartetan galde egin digu gure analistei eta Euskal Herrian islarik egiteko okerarik bai egia da, Irlanda, Eskozia, Katalunia, Euskal Herria bakoitzak bere historia, bere bizipenak, bere lerroa, baina ote dugu emakume hautagairik lehen ministro gure solaskide utziko diogu gai interesgarri hori, baina ezue, pentsatu duzue auzokidek ere zer ote dioten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari hautatzeko, parlamentua osatzeko hauteskunde hauei buruz, Iruñera joan gara, zer diote Nafarrek gainerakoi buruz? Badakizue zer behar duen Euskadik? Bai, gainera, naiz eta kanpoan egon, nahiko hurbil jarraitzen ditut. Bai, suposatzen dut. Eta hori zer da? Ez nekien ez ere ez? Ez? Gero atiako dakite mobilen edo hola, mintzakideko. Ez, nik uste, zoritzarrez uste dut ez. Momentuz ez dakit.
bai PNV, bai PSOE ez daude pres. Eta Nafarroako Nafarroako Euskal Autonomo elkarteako ikuspuntua oso desberdina da. Egoera ere desberdina da. Pues, a ver, es que leku desberdinak dira orduan, pues ez dut zer ikusirik azkenin ez dut. Ni politika aldez ez dut behiretzen ezerez, osea que... PSOEren jarrera jarraituko nuke. Pues, a ver, ez dituzte. Ez dakit. Azironi, ez dakiz ere ingo nuke. Nik esken, baldintzak erabat desberdina dira, Nafarroa edo Iruñekoa, konparatzen baldin bat ditugu Euskal Autonomo elkarkidekoekin. A ver, ez dituzte, ondo, pues agian, ez dakit, ez dakit. Bueno, hobe igual txibite ze Asiron. Eta kitxo! Eta hoi guztien ari ginela elkarkide eta ekinek esan dit txista dokaz. Bueno, a ber, humore eukitua, baina benetan naizue, gure osasun mentalagatik ere, esan nahi dut, hainbeste erkidego bestea, ez dakit lurraldetasunarena ere errezteko, ez da? Bai, pintza terminologia bada ere, ez da? Ez da bai da bera ere errezteko, zeri buruzari gara. Zeri buruz. Asiron, nik uste dut horrekin batzuk harri dutela, Urkullu, Pradales, inork ez dakin orden Pradales. Bueno, en fin. Miren, bozkatzeko desiatzen ikuste zaitut, jada luze egiten ari zaizu da nola doa hau. Bueno, hasteko esan behar dugu emakumezko lehendakaria dagoeneko badaukagula Txibite Anderea eta horretik eduki genuen Uxue Barkos eta ez da oso ondo miren, hemen efektu batzuk, txalo efektu batzuk. Gertatu ezin den zerbait ez da, osea, dagoeneko ez dezaguna ahaztu herri honetan 3 lehendakari ditugula momentu honetan, bakarra edukitzen dugunean ikusiko dugu nolakoa den. Eta bozkatzeko gogoa, gutxienez badaukat eguna jakiteko gogoa, ez? Azkenean, nik opor batzuk baditut aurre ikusita kapirilean, eta esagot, aberra rapatuko nauen, eta horrelako kontuak bada garaian ikuste dut, ez? Mareatzeari utzi eta esateko. Eta Pradales ez dutela ezagutzen, ari dira, aleginetan ari dira. Esan duenean, ez deitu Pradales, deitu Imanol edori, hasi naiz kontatzen zenbat lehendakari izan ditugun, eta esan dut, igual 7garrena da, orduan jarri dezakete 007 eta ez, okerrez banago 8garrena da. Imanol 007 nahi zenean jarri? Bueno, en fin, Patxi Lopezen agintaldia, esan nahi duzu, jeltzaleetan, 007, orduan. 007, Ezen miltzan urrun. Bai, Imabond. Bueno, en fin, Martxelo, ikusten dugu, esaten ari gara, emakume batzuk badirela, gutxi alare, Irlandoko kasutikan urrun gaude oraindik ere itxuratik, baina badira, hautagai batzuk, eta zu ere gogoz iristeko hauteskundeak 21 izango dira, ez da? Zu beti filtrazioak badituzu. Nik pena profesionalez izango dielako 30 urtetan aurreko hauteskundeak ez ditu denak biziko relazio baten gainera ardura postu baten eta hauteskundeak hauak oso politia dira, gure profesioan. Oso politiak, oso interesantea dira, emaitzak etortzen dira, gainera azkeneko urte askotan ja webguneetan, digitalizazioan, efektuen bidezien berritu zago zeikusgarriak eta gaztak eta gero kombinaketak eta gero Le Mondek ez dakiz hauteskundetan indako ura kopiatu inori izan gabe eta orduan guratera. Eta gelditu gure izetxean, hor, asparretan. Olako lapurretak egiteko nahiko jaioa gera. Akaso, zerbait berezien barko dugu, Martxelo, eta gombitea luzatu badezu honezkero? Ikoso barko dugu. Irlandarra egerezko kostatzaile emakumea jartzea, gaur egun Sinn Féin dauka lehendakari emakumezkoa, eta dauka lehen ministroa ditzen dena edo emakumezkoa. Baina lehendakaria 35 urte Gerry Adams izan ez. Eta hemen, Bilduren kasuan izan ditu aurreko bi hautagai izan ditu emakumezkoak, horrengo enten hobetxe dut egin zehorzko bat izatea. Eta gero hauteskundeen dataren inguruan, aitortu behar dugu, hori gure sektorearen zabadela, presa hori hauteskunde jakiteko noiz den, eta lehenko batek bat bidelizean, eta juzkoa dela esatea, haizu, Martxelo, lehendakari batek zu sekulan zuk eskatzen izaten aurrerapen horrekin esan noiz izan behar duzkundek, gu gabiltza abendu ezkeroztik, gertatzen da nola zeuden, abendu ezkeroztik ahi esaten ezu, noiz izango diraz. Nola Europarrekin, Europakoak badauden, orduan beti daukezka hori ez, Europarrekin batera ingote zituzten ikusten genuen, jotari eta uste EH Bilduri zaila, ez sozialista behar, baina ez EH Bilduri eta
Zeila konbeni bat eretea, eta orduan hasi ginen gu sektoreko, ni sektoreko izan dagoen ez, baina espekulatzen tertuliatan no izango tezien, da presaka ez, baina gero izan zidanak, izan dagoak egia bali bada, ez dira sekulan aurreratu, horren beste aurrera berakin. Etorreko dira, gure, lengon brometan izan nunik, Espiritu Santuak konklabetan kardenalak iluminatzen ditu bezala, balako baten Espiritu Santuak iluminatuko dula gure lehendakaria. Baina, sortzea asteko epean, ez hemen, sortzea asteko epe bat, 0-0 zazpirena, eta konklabeana, hemen, apuntatuta. Bi, badigoaz bi. Baina, gure sektorearen presa da, gu jakin nahi dugu eta hartun... Bai, alegia, jende normala, alegia gu baino eskoza normalagoa ez da bilela, lerdokeia hauetan, ez da miren? Espero, zati, benetan, tamalez, behar bada ez dira gauzak gehiegi aldatuko, beraz, bueno... Bueno, interesantuko dira, uste dute H. Bildu eta EAJ inoiz ez bezala urbilduko diela, urbilduko diela, eta bien arteko aldea, bikoa izango da, birikoa, ez da gehiago izango ez. Eta orda uste alde hortatik badukat interes haundi badukat, eta gero, bueno, zearekin ez, Sumarrekin eta Podemosekin dagoen kalapita hortan, nola gelditukoen azkenean, ez duen baten elkarrekin joango dienek, orduan bi hoiek baliatuko dituz hauteskunde hauek, hemetik aurrera elkarren arteko harremana zehazteko esan ez bona itzun, nizu baino indargi daukat, hori Galizia hartan ikusiko du, Galiziakoetan ikusiko du berkatu. Ikusiko dugu Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakoetan edo elkarkide nola zen hortan. Eta gero ikusiko dugu Europearretan direlako hautestontzia bakarra, eta orduan poto guztia bali dute, eta betik aurra bi indarroien arteko harremana nolako izango den, eta jerarki hori nola izango den, hiru hauteskunde hauek erabakiko dut. Galizian ez iguazte batera, hemen ez duen batera joango direk, eta zesanik ez, han ere ez, baina uste tala ere, Espainian, eta guk pasaporte espainolako bitartean, uste komenitza egula, Espainian egotea gare baten Podemosek eta Sumarreko nahi, ikusiko dugu nola gelditzen den, ordezkatzen duen parte hauteskunde, aukera elektoral, hauteskunde aukera sendo bat. Sendo bat. Nik ez dut uste gu pasaporte espainolako bitartean, komenitza egunik horreotea pasamortu bat, ez errez, eta oso diputatu gutxirekin, da boto asko galduta hori gertatuko da. Gaur egun Galizian ez daukate ordezkaritzarik parlamentuan. Ez bat eta ez beste. Hemen daukate arriskua. Eta Galizian horren errua, hori gertatu izanaren errua justu Yolanda Díezeri leporatzen diote, Osa, ez dute espezialista dala iristen den tokian zatik eta eragin eta galtzen. Han Pablo Iglesiasek eskatu du botoa bene garentzat. Zuzenean eskatu du. Ikusita pixka bat inguru giro daukaguna hauteskundei begira, ez zaizu batzutan iruditzen etxe bizitzaren afera daukaguna osasun gintza edo nola daukagun gure osasun arloa eta dena jendeak orain batean ez dakit, azken egunetan garrantzi gehiago emateiola nazioegitari futbolaren baitan, Atletik, Reala, osasuna eta dena gelditu dela? Bueno, gizartea balitu bere irteratutuak ez, ordune... Futbol zalea zera, Martxelo? Hauteskundekin gu gaude. Venga, guzti. Atatzen zera gerontatik eta inorez egin. Eta inorez, futbol zalea zera, Martxelo? Ez, baina joaten ez tarteka konbiatzen dutelako bai Atletikeko Realak ikustea partidan palkoetatik. Ikusiko dugu Sevillan finala? Eta ingo detal egina Sevillera joateko. Baina ez da leku txarra joateko bestela ere. Beraz... Jon Egoiri zelaiak hotela erreserbatuta omen dauka, horrek hartuko zuen planta oso bat. Planta oso hartuta. Eskatuko zuen pasilloa pintatzea gorriz eta txuri. Gorriz eta txuri, zoi da foro joat. Miren, zu futbol zale zera gehiagik. Batzutan ez duten nazi egiten olako gauzak. Beste gauza batzu baino behiago. Nik beti esaten dut, erabakiak emozioak hartze dituzte. Eta gero arrazoiak edo arrazonamenduak ematen dizkigute argudioak hartutako erabaki hori justifikatzeko. Beraz, zalantzarik gabe, nik futbola ez dut gogoko, ez aspertu egiten hau, baina ulertzen dut herri honetan jende gehien mugitzen duen gauza dena, beraz, lasai, miren, esango diogu Joneri hoteleko gela bat zuretzat gordetzeko Sevillan eta listo. Ni lehen ere egona naiz anoetan palkoan Europako futbol batean Candy Crushean jolasten, eta Sevillan ere jolastu dezaket. Bakarra naiz palkoan enaizena egon, hortxe uznet, euskal politika gintza, zen nahi dezu esatea. Hau dena da. 21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedregal. Pradales.
beti gertatzen zait. Beraz, teipio basue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Hortxe Horere eta Errenteriako manifestazioa, Osakidetza eta ambulatorio osasun etxe duinen alde, 10.000 sinadura baino gehiago jaso dira herrian. Eta beno, suposatzen da, hemendik aurrera ere, mugimendu askoz gehiago egongo dela. Esaten dute batzutan, Osakidetzakoa, esagerazioa, beldurra sartzen digute, ez dijoen gaizki, ez dakit, horrela den, ze egunerokoan ikusten duguna da, zita bat eskatzera goazenean, edo zer gauza tramite normal egitera goazenean, ez dela esagerazioa ikusten duguna. Bueno, esan dute, oraingoan bai, oraingoan Osakidetza osasuntsu bat dala Pradalesen lehentasuna. Arraroa egiten da, ez? Kudeaketaren ardura, inbeste urtetan kudeaketaren ardura eduki duen alderdi batek esatea oraingoan bai izango dela lehentasuna eta orain arte zergatik ez? Izan du ditugun garaiko gorroietan. Eta alperrikari dira esaten, ez dela rekorterik egon, ez dagoela privatizazioerako joerarik eta horrela, egunerokoan ikusten dugunean, egunerokoan zure famili medikoarekin egon nahi dezunean eta aurretik pasa behar dezunean lehendabizi administrariaren galdeketa, gero erizainak telefonoz deitzea eta halako batean kontsulta ematea urrengo asterako edo 10 egun barruta esatezu. Bueno, izango diate nahi dutena, baina realidade bada. Horeretako kasuan, gure kasuan bidasoan ere bai, Tolosan zer esanik ez, oraindik ere atzeragotik datorren arazoa da, bada, lehentasuna bada, eta postekoa da, ia benetan oraingoan agintean dagoen alderdiarentzat ere hala dan. Martxelo, hauteskunde proposamenak dira besteak beste, edo benetan desmantelatze arazo handi bat jarraituko dugu ikusten? Hauteskunde garaian beti txisteratik untxiak ateratzen eta dauzkate kolore guztietak untxiak inongo, dene gainera ez. Osasuna bada gai bat eta bada kezka bat jende asko biltzen duna. Azken batean gure bizitzan eukitzak egun gauzari ederretako da osasun hon bat eukitzea ez, gero albarin bada bakazu bizitza kalitate bat bestelako ekonomia aldetik eta gero animo aldetik hori hona ez, baina eta osasuna da situazio bat situazio gutxi ongo dira osasuna ekin bezala joaten zea zura aurrean dagoenaren gana eta ez dakit ustu iten zaren edo biluztu iten zaren ez ezuk zure gertatzen zaizunaren esperantza guztia, hori notaritzan segurazki ere bai, bankuan ere bai, baina osasunaren kasuan eta zu daukazu zer eta daukazu zure esperantza guztia beraren gara berezkutan ez. Bera sarra dago, sektoreak izki dago. Ez da gizien bat ordu sartzen edelako. Bardulako paziente bakoitzarekin, 3 minutu eta gehiago ezin duelako bestela, atxaldeko 8 arte bardulako. Eta orduan, errez ateatzen da jendeak kalera, osasuna defenditzera, ze hori delako gure bizirik egotearen, osasun hon batekin egon gozara ondo, eta osasun txar batekin egon gozara gaizki. Eta horregatik, elemento bat oso mimatu behar den, administrazio mimatu behar duen arroka da, bai profesionalak eta baita ere bezeroak, itxaron zerrentak guztia dira, eta luzatzen ari dira gaina itxaron zerrentak, eta orduan jendeari entzuten diozu, ez dakit zer dauka aldakan, eta lehenko bat esan zean, ez dakit zenba denbora pasabartzula diagnostikoa inarte, eta gero diagnostikoa olakoa balin bazen, ez dakit ebakuntza inarte ez. Eta irupen haukat, luzatzen nahi dira. Eta gero rehabilitazioa. Duela urte batzuk egin alderatuta, zinela hori dagoeneko egiaztatu da, hori bada, ikusi da. Eta gero da planifikazio zabatez medikoa falta dira, esaten dira. Bueno, hasiko dira, badaude, esateko zu gaipatu ziren Tolosako Hospital Publikoan gaur egun venezuelarrak asko dira. Ematen du egon dela deskoordinazio bat, eta planifikazio falta bat ematen du. Gauza hauek hemen estudio bat esatarra xagoa. Eta bueltan kulpa euskaldunena, mediko euskalduna edukitzea tematzen geralako. Eta gero, horren beste biztane dauzkegu, horren beste profesional dauzkegu, eta dauzkegu fakultate batzuk. Eta nunbait fakultate horiek ez dituzte sortu prebizio batekin behar genitun medikoak ez. Eta gero numeros klausus daude, eta ez dakit ze puntua ez balen bakazu ezin zuzu ikasi. Baina gero ez dauzko medikoak. Eta 2 puntuen gatik, ez da izan puntuetatik ikasle horrek ez du medizina ikasiko,
eta euki genezaken profesional bat gehiago, Ez dugu profesional izango falta ratio diren baten. Bai, Dau planifikazio faltatzen, Bai, ez daiz estatu hiperplanifikatu baten aldeko, ez daiz gari baten sovietarren eskema hura ez. Baina, baina edozen lekutan gauza planifikatu iten dira. Baina arrazoi duzu, esaten nahi dira, lanbide heziketan gazte gehiago behar direla, industriakala eskatzen dulako, eta orduan lanbide heziketa handitu egin behar dela, ez? Baina, orduan, medikoak baldin badia behar ditugunak, fakultateak handitu ditzagun, eta horren baldin badago urtero 200-entzat tokia, agian 500-entzat tokia egin behar da. Jesuitek ireki dute Bilbon medizina fakultate bat. Begira, hor negozioa. Ohituta geunden komertzialarekin, ohituta geunden bestelako ikasketa batzukin zuzen bidea, eta Jesuitak Bilbon Lehen beti esatezan ez da, ikasi medikutarako irtere izango zuzula, orain nik uste mediku asko bertan jota dauden honetan da depresioa jota ez da Bokati irtera kanpora. Bai, irtera kanpora. Hori da kontua, irtera kanpora. Eta beste gai bat asko arduratzen gaituena, noski, etxe bizitzaren afera da, eta desjabetzen kontuak ere izan ditu albisteak, ez da, aste honetan? Hauteskunde kanpaina honetan zalantzarik ez dugu izango, Osakidetzarena, eta etxe bizitzarena atletik askorentzako ere bai, baina, bueno, tira, egunerokoan zuzenean eragiten diguna. Desjabetzeetan, Bilbo handian, egunotan izan dira, protestak, desjabetze batek izan duelako jartzuna. Maialen Ferreira, bertan izan zara, zer nola ikusten duzu kontua? Bai, hori da, ez. Eta azkenean askotan hitz egiten dugu osasun mentalari buruz, baina kasu hauetan ez, ahazten dugu etxebizitza eskubide bat dela, denona, eta oso garrantzitsua dela pertsona guztiak etxebizitza bat eukitzea, ez? Naiz eta dirua euki edo ez. Eta azkenean hori lortzen dute, ze pertsona hau alberge baten dago, albergean ordutegi finko bat daukate, ez daukate baliabiderik, ez? Askotan pertsona asko bertan bizi dira, ez da soituta batzuek beste batzukin bizitzera, ez da badakite, ez dela oso ez dia baldintza duinak, ez, bizitzeko azken baten. Eta hortaz horrelakoak pasatzen dira, ez? Eta gure, igual ez dakigu, baina pertsona horiek behar bada lan egiten dute, egunero irtetzen dira kalera, metroan elkarrekin ikusten gara, baina ez dakigu pertsona horiek ez daukatela etxerik. Eta azkenean hori pasatzen da, ez? Batzuek ez dakite, edo ez kontuan izan nahi, edo beste alde batera begiratzen dute, baina azkenean errealitate hau gertatzen da hemen, ez? Eta ez da justua eukitzea, ez? Pertsona batzuek edo enpresa batzuek hainbat etxe bizitza alokatzeko, alokairu turistikoen dako, edo itxita, ez? Eta beste batzuek aldiz, kale gorrian edo alberge batek bizitzea. Eta tira, hori ez da ez, bizitzeko osasun mentalerako zin eramana, beraz, osasunari buruz ere ari gara, etxe bizitzaz ari garenean, beraz, elkarri lotuta, tira, baina osasunaz ari garela, ez naiz futbolaz ari, bestelako osasun, askatasun osasunari dagokionean, Maialen badakit honi buruz hitz egin nahi duzula, aurrera tuko dugu hau. Esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de fusta. Ikusten duzu, tira, Maialen, badakit honi buruz idatzi duzula, zerbait esateko baduzula, euskaltzainan akaso, egia da, gizonezkoek osatutako kontseilu horietan, zorra hitza euskaraz nola baliatu genezake, hola emakume aldundu ezagite, aske bezala baliatzeko, Maialen, baduzu iritzirik? Bai, egia da ez, nik uste dut ez, hitz guztiak itzuli edo behintzat bere esplikatu beharko zidan beste era batera, ez? Eta azkenean hori da, hizkuntza beti aldatzen da, gizartea aldatzen den heinean, ez? Hortaz, guk egin beharko dugu, zuk esan duzu moduan, euskaltzen diak ezakit, omen etxeko lan asko ditu ondikon betetzeko. Dena elkar lotzeko izugarrizko habilidadea daukagula, gauzak honela, atzera egin dugu, 40 urte badirudi DNA frankista misogino horrek hortxe segitzen duela, eta Eurobisio bezalako jaialdi, ez dakit, hain ona, horretarako aitzakia izan dela, tira, Bulpes taldeak jazarpena, ederra eta egurra jaso zuena, garai hartako telebistakate publiko Espainiarrean. Gaur egunek eso, holakorik ere ez dugu ikusi, baina tira,
zuekin bulpez. Escolta, després de l'excés de La Casa de Papel ja deus estar acostumada a saraus d'aquest tipus. No sé si ho deus normalitzar, però què és el que més t'agrada com aquest? Bueno, pues sobre todo, discúlpame por hablar en castellano, me gustaría hablar catalán, pero me hace muchísima ilusión estar aquí en Barna. He tenido pocas ocasiones para venir y que te inviten a unos premios así con los Gaudí, pues eso es lo mejor. Doncs nosaltres encantats de rebre't de nou. Tenim més ganes de seguir parlant amb tu, tenim moltes preguntes. Hem de fer una petita aturada per a la publicitat. Quan tornem, seguim parlant amb l'Itziar Ituño. Fins ara. Quan tornem Itziar Ituño ez da, ikusi dugu, lehenago ekinek esan duen bezala dene misoginoa ez da, Franco garaikoa ez dela inbeste desagertu, alegia ez dela desagertu. Ikusi dugu izan dela, eiza bortitza, Itziar Ituñok jasan izan duena azken asteotan, da hau lehenengo irudiak izan ditugu bereak, aurrez aurre, egindakoak lehenengo aipamenak eta. Miren, izugarrizkoa, sorgin eiza. Sorgin eiza, baina naztuta dute Itziar Ituño ez dela sorgina, Mari, dela. Orduan, ez diola horrela eragiten. Itziarrek oso ondo erantzuten jakindu, eta batzutan hori egin behar zaie, ez? Irainei kasurik ez egin, eta aurrera jarritu. Zerbait izan baldin bada Itziar, Goenkalen ezagutu genunetik da persona konprometituta koherente bat, eta uste dut horretan asmatu dula eta ez da lehenengo aldia gertatu zaiona, gero eta oihartzun handiagoa izango dute, ez, bere haterrak edo, baina nik uste dut horregatik maite dugula, ez, da badalako konprometitua eta koherentea. Esan du Martxelo berak izugarrizko babesa jaso duela eta horrek ere sendotu egiten duela, ez da, zen naiz eta ideak oso argi izan, zuk ere badakizu hortaz pixkatxo bat, badakizu zer dan jazarpena izatea eta hater edo beti gorroto izan zaituzten horiek aurrean izatea. Garai baten izandako beste kanpaina batzuk egin alderatuta, lehendaitze maitasun guztia Itziarriz, da gaur egun sare sozialak sekulako eragin jaukatela eta sekulako lan eteutela. Garai baten zion boikota euskal produktu eguatzen zaten. Eta boikota euskal talde bate, muguruzari, ez dakit nun, ez? Eta horrezekoan oihartzun bat mugatua, orduan oso larria zena, beti da larria, baina mugatua zen eta orduan biunetan pasatzen zen, ez? Eta orain, hartzen balin badute, heitarrak agertzen badute bat, Itziar Ituño esteloka bat, ez dut askatzen, bat, hau manifestazio baten entzelako, gero jantzit, ez dakit nola jantzita egolako, gero ez dakit zeinen publizitatea iten eitzelako, ez da orduan, ze haur sentitzen gian edo, ekasortan olako kampaina horien biktima direnak, ze haur sentitzen dian egoera horietan, zu dakazu milaka laun zugati sekulakoak izaten, zu gainarak ibaruzun uste oso modu
egokian kudeatu dula kanpaina, eta orduan zuk hori pasatzen utzi eta, etorriko beste kanpaina etalako bat, baina oso komplikatu bat, orduan, da alderatuta gari bat okan kanpainekin, hauetan asko zauzkorrago zaude, asko zaulago zaude, gaina zu ezara erantzuten hasiko, beste sartzea lokaz baten ezaren asegulatarako ez. Baina horiek etengabe segitzen dute kanpaina horretan zezuraski itziarre pentsatuko zuen. Bueno, hau pasako da, eta lau egunetan egongo da, ez dakit nun baiten beste zin lio bat, eta aldi joko ez. Ikusten egia, aidera kateatzen bat asteratzetik beren kontrako kanpaina. Bai, arnasi gabe utzi arte, ala ere... Aktore emakumezko bikaina izateaz gain, Mirenek esan da bezala, konprometitua da, herri honetakoa da, euskaldun berria da. Emakume bikaina da. Oso konprometitua bere herri honekin, eta bueno, berak orain ikusi du, horretaukala presio bat, zoritxarretaukala presio bat. Emakume bikaina, bai. Eta gainera zuzen ere, Kataluniako alfombra gorriak horretarako aukera ere eman dio. Enbidi puntuarekin, bai alfombra gorriari dagokionean, bai telebistakate publikoak duen jardunarekin, tira, baba darigula, esker honeko hitzak izan ditu Ituñok. Bueno, batetik, bertan emakumen abortu eskubiren aldeko aldarrekapena eta filmeari buruz ere, hitz onak izan ditu, beste bain ere bere konpromiso soziala zabalean azaldu du, eta aipatu besteak beste, atzerrian akaso ez duela halako jartzunik izan Estatu Espainiarran izan duen kontu guzti honek. Tira, edonola ere, bihotzean betirako daramala, jasotako babesa, egunotan, Itziar Ituño, beti bezalaxe, dotore, bai barrutik, baita kanpotik ere. I de fet, Itziar, parlant també de compromís social, fa unes setmanes vas assistir a una manifestació contra la dispersió dels presos d'ETA, que això ha causat molt rebombori. No sé si t'has sentit acompanyada pel gremi, pels teus companys de professió. Muchísimo, muchísimo. Ha sido el gran regalo que me ha hecho la vida este año. Toda la ola de amor, de solidaridad que he recibido de la gente, porque ante una situación así de fea, de vivir, porque es feo de vivir, todo ese calor y esa ternura que he recibido es lo que me guardo yo aquí como un tesoro hasta el día que me muera. Moltíssimes gràcies, Itziar, que gaudeixis molt de la nit. Moltes gràcies a ti. Guk jasotzen zaitugu zu altxor bezala, ez da, Martxelo? Horren dela bi urte bete hola santzian, 5 milioi jarratzaile zitula Instagramen. Jasotzitzutulan mezuak Txinatik, Indiatik eta zenutik euskaraz. Eta segurazki gaur munduan dakagun enbaixadorik sendoena eta eraginkorrena. Eta gaina da euskal enbaixadorea, berak jarrera hori hartzen du. Ni euskalduna naiz, Euskal Herriko naiz eta Euskal Herria hau da, eta ni horkoa naiz ez. Eta hori gauz segurazki ez da egongo lehen aipatu ditugun futbol taldeak, ez dira ibiliko, ez da iraungo munduan. Gure artean ez da egongo horren beste jarraitzaile duen. Gainera jasotzeitu Indiatik euskaraz Googleen itzulita, badakitelako indiarrak, ez dakite bakarrik aktoresa ona dela, aktore emakumezko ona dela, badakite gainera euskalduna dela, eta ja hizkuntza bat daukala. Baita, bere lehentasunezko hizkuntza beti, txeokatzen duenean eta euskera du. Eta badaki bere jarraitza, 5 milioi jarraitzaileetatik gehienak ez dutela euskera, bazegoenik ere ez dakitela, baina bere jarrera... Eta ala ere hartzen dutela itzultzeko testua euskarara, eta bialtzen diote euskara, zapeak esaten zen emozionatuta jasotzen ditut. Eta guk ikusi dugu hemen, inoiz, bideoren bat, Itziarren eraginez euskara ikasi duenari. Euskaraz ari dena ikusi dugu. Eta horreta ez du esango, geure kolpez-kolperen jarraitzaile gehienak Itziarri esker direnik, gure lanaren poderioz izan da, bestela nolatan izango genituzkain beste jarraitzaile Brasilen. Hori ez dugu imaginatzen. Baina, bueno, esateko ere, izan ere, eman dioten gurran baitan, besteak beste ere gurra eman diote bere bikoteari, Amazonian bizen bikoteari, Amazoniarra den bikoteari, eta hori ere, beste behin, azaldu dute arrazismoa, nazkaharrikeria eta abar luze bat ere. Beraz, hori generalean gizonezkoekin sartzen direnean ere, gutxitan sartu dira akaso bere bikoteekin, baina hontan ere izan du. Beraz, beste zaplazteko bat eta beste oso ondo erantzundako bat Itziarren partez. Itziarri muxutxo bat eta Roberri beste bat. Eta hori esan da, zer iruditzen zaizue, orain ikusita mundua nola dagoen, pixka bat Andoni Ollokiegiri galdetu diogu. Andoni, zer esango zenuke euskararen gaia nola dagoen, Eurovision, Zorra, dena bateratuz, eta esan genuen, bate daki zer egingote duen. Zer, beti zelako maixulana.
altxorra, 2 points. Oroitu ditzagun arauak. Ez ikurrina eta ez Palestina. Lehiak eta ez politikoa. Israelgo estatu genozida. Zuritzearen aldekoa. Euskara da gure altxorra, euskara da gure altxorra, Europa da superjadorra, 2 points. Eurovision gustatzen bazaizu, nik batere kexarik ez daukat, baina euskarazko abestiak dira benetako ondasuna. Ikutara euskara popia, NATO eta kuadrilla guztia, ikutara gerra zinkina, herri askea Palestina. Euskal Herria, euskara da gure altxorra, euskara da gure altxorra, 2 points. Andoni, akaso adina izango da, baina ez da esaten 2 point. Eurovision txikitan ikusten genunak, ja ez, boikotan noski. What you mean 2 point, hori geneukan gehiago buruan zaruta. What you mean 2 point, ez genekin ze letxe esan nahizu, baina hortxe geratzen zitzegun. Baina bueno, ze letxe ez jakiteko, baina gehiago azaltzeko noski oraingoan Ekil doktorea. Eta ikusten duzue, eskerrak belaunaldi honek azterketak egiten segitzeko gogoa duen Parisa joan dira, Asamblea Nazionalera, bertako batzordera, eta ez da ez txantxetarako kontua, Ipar Euskal Herriko ikasleek benetan euskaraz ikasi, azterketak egin lizentziatu tira. Oraindik ere bide luzea, baina gogotsu ikusi ditugu. Gogotsu baita ere, nekazariak Merkadonan, eskerrak euskal nekazariak ez diren latifundista hegoaldeko behintzat boxekoak, ez direla boxekoak, eskerrak. La agenda de Vox. ¿La estáis viendo? Ahí. Eta gauza konela. Aktualitateari bideo bihurri bat, hau ona da. Eta esango duzue, ez da tolosa, baina inoteri giroan atzenolako gauzak aurkituko ditugun, hasi besterik ez eta Tolosan gainera oraindik ere ze pasatzen den. Tira, beste bideo bihurria hau ekarri behar dugu, zergatik badu arrazoi bat, horkoien euskarafobiako txapelduna dute, bertako hautzateza. También se da que tengamos una ludoteca en la que haya castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Eta galdera, beraz, iruindarrek zerga gutxiago ordaindu beharko dituzte UPN-eko bozkatzaileak ez badira, izan ere kale izendegietan despistatu egin dira eta bakarrik gaztelaniaz jarri dituzte. Hemen diru kontua galdin bada, ea nola aplikatuko duen gauza da, zaiela gauzari falta, Martin Villa bera ere eraman du aste honetan Delburgo jaunak. Tira, ikusten duzue Nafarroan beti dela giro, ez bakarrik San Ferminetan, eta guzti honen atzean UPN-en zer gertatuko ote da,
diotenez Ibarrolak irudia, marka irudia bai, baina atzean hemen da berriz Miguel San. Por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Eta ikustu duzue, eskuinari buruz ari garela, hauteskundeak, Nafarrek beste hauteskundei buruz zer ote dioten gauza da, pradaleismo kontzeptua hasi dela sare sozialetan zabaltzen. Dein azazu Imanol. Hau gauza bada ezaguna egin nahi izatea, beste gauza bada holako saltxa batean sartzea. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Turn down for what? Turn down for what? Y hoy aquí y os digo, no os voy a defraudar. Eskerrik asko. Fucking Imanol, gizonezko gaztei ukitu ez dakit, matxista, aizue, real fogoa ere bai, argiz oso atletik zale, alako zera, tira, gu zur eta lur geratu gara, Queen bezala ere agertu da, ez dakite zer lortu nahi duten, Mirenek 007-ren eman digu, hori datorren asterako. Bukatzeko, eskerrak euskal triki erradikala ez den sekula hilko eta Bilbo handian euskal metropolian 8.000 lagun untzak agur terdi edota ez dakite betirako, baina izue gainera lekukoa esku honetan utzita eta gainera txampon baten truke. Esaldi batean, naiz eta banandu bide burutzean, zuen zati bat daramat gainean. Entzuten ari ginen hitz egiten untza, belaunaldi berriak, untza ere, belaunaldi berriak dira, gazte askoak, baina hauetxek Merina Gris ezagutzen dituzue, latzak. Akaso, ekine, zeirutu zaizkitzu? Belxamar, Grixamar? Iluntxo, ez dakite belaunaldi berriak ere gauza ilun ikusten duten, amodio romantikoa, austurak, bikote hoiak edo lagun hoiak, tira, oso sakon eta bihotza pixka bat hausita datozkigu orain honetan Donostialdetik Merina Gris eta abestiaren izena, seriozen, li. Tira, holatera zaitu. Beti berandu baina orain, berandu egi, iritsi naiz. Saiatu nintzen baina, hori ez da nahikoa, ez irudien arren, ez daude nire
ari nintzen Medina Gris, de Clayton, eta ni akaso eskola zerreko musikazalea naiz, ezagit, Martxelo, miren? Martxelo, Medina Gris esan da gauza gutxi? Bai. Ez. Nik ere ez jakintasun guztia. Ez garaziko, bueno, aitza baukat, ez dituzu. Nik izena bai, baina entzun ez dut inoiz kantu oso bat. Uzen diazu esku bat bota. Eskatu diazolako gazteena. Ez dut esango zenbat urte ditu da. Wikipedian ere ez du jartzen, propio. Ez, tira, bukaera alde honetan, Medina Gris ekarri dizugu eta pixka bat iluntxo, iruditu zaigu. Eta orain bukatze aldera ekarri dugun beste proposamena, aste honetako estrenua delako, The Clayton. Ez baduzu ezagutzen Bizkaitarrak, baina kolaborazioarekin, Fit Idoia Tapia. Karo, akaso beste belaunaldi beste Tapia? Bai, senideak dira. Tapia eta belaunaldi berria eskabidean, taldeko ahotsare bada, eta Idoia Tapia bada erreferentziazko emakume musikaria gaur egun, eta bereziki Instagramen sartu ezkero. Eta hori da, aste honetarako ere ekarri duna. The Clayton, Fit Idoia Tapia. Azalpen honekin? Oso ondo. Ziur irrikitan zaudela entzuteko, ez da? Oso ondo, irrikitan gaude entzuteko. Eta agurtzeko, ez da? Ospaiteko ere bai. Ni pentsatzen ari nintzen... Mozorroa prestatzea. Ni pentsatzen ari nintzen, akaso ja guzi zartu nagola, baina gustorago entzungo ditu dela Tolosako txarangak. Bueno, bakutsa dauka bere... Ez zego bera dira, bakutsa dauka bere momentua, bere goera, bere sensazioa, bere naia, bere gogoa, orduan. Dena da, denatzako lekoa dago. Gutxi biliko zara Tolosaldean, ez da? Tolosaldean batez, egun hauetan Tolosan ibiliko naiz. Tolosaldean batez, Mozorrotzen zara? Bai. Gainera, Tolosarra bako joera bat, kanpo atera eta ikusten dugunean, bigarren eskuko denda baten... Balio dezaken edo zer? Londreseko emakume klasiko horren, ze horiek ez dela... Sombrero horiek eta jarri. Sombrero horiek edo, ni abendu tokatu zen Belfasten notea. Hango jendeak konbiatuta eta joan itzen derdatea, eta erusilun gorra bat hemen maginez jartzen zula, bestela jantziko zuna, baina jantzeko ekin autoritan aurten estreno... Hori Michel O'Neillen tartean aipatzeko kontua batzen hori. Usten bai azu aipatzen, kapela aipatu duzula, gure sendiare Tolosarra, eta aitona ertzain, preso, trabajo esforza, eta urtetara, naiz eta ez Tolosan bizi, Renfeko geltokian jetxi, gabardin hartu, buelta ematen zion, hombrerak harta, elosigiren txapelari buelta eman, eta hortxe murgildu. Egia da, izugarrizko enbidi sano ematen dola, inauteri giroak eta horrela bizitzeko aukera ematea. Tolosako inauteriak ikusi dugu, orain dela egunak izan da hor txupinazo festen hasiera, izugarria plaza ikustea bete egina, eta Euskal Herriko beste festa kutxun batzuk dira, oietxek, eta hortan aldarrikatu behar. Esan da ez dela orain The Claytonekin bukatuko dugu, baina lehenik eta behin, zuri ez dizut galdetuko, zesan gezu ez naiz mozorrotuko. Beraz, Jabai, mozorrotuko zera? Mozorrotzen naiz. Bale, ez dizut esango. Baina ez dut kontatuko berak bezala. Spoilerra ez egin. Miren. Gustatu zait spoilerra, Bai, makinez, toma ya. Miren, mila esker hemen izatetik, Martxelo, plazerra beste behin ere. Eki, bidai lagun, mila esker. Eta zuei, ondo pasa, inauteriak, zoratu, mozorrotu, ondo pasa. Beti bezala, datorren astean hemen. Aio, The Clayton. Taupada izu bat bularrean, amaieraren ahotsa. Lainorik gabeko euripean hotza. Aldatzora zaitidea. Edan arren ezin daiteke desegin, jendartean bakarrik zuri begira esku hauekin. Nola